bilbaínos del ferrocarril, que están haciendo una benemérita labor al rescatar piezas ferroviarias del museo, son los que han organizado este breve tour retrospectivo con un viaje Bilbao-Plencia. Esta era conducida por un maquinista, Juan Olaizola, director del Museo Vasco del Ferrocarril. Bere momentu ekarrizun lotzia munduakin, mundu modernoakin, ezta? Garai hortan, ezakana estazioa mundutik kanpo geratzen ez, eta orduan esaten beste komunikabiderik, esaten kotxerik, kamioiak, autobusak eta ez errez. Orduan hori zen lotzia munduakin, lotzia Bilbokin, turismoa etortzia herrira ere bai, Plentziko produktuak iristia errez Bilbora, garrantzia handi eukizun eta gaina horren esker, egiten du 125 urte bere promotorren esker, gaur egun metroa daka Plentzia. Asimismo, los últimos 3 alcaldes plentzittarras y Antolintxu descubrieron sendas placas que daban el nombre de Geltoki Zubia a la pasarela. Plentziarrak zieten, gehienez nahi zutena hori, komunikabide moderno hori euki eta beak bultzatu zuten horregatik. Izan zen ideia bat sortuta Plentzian eta inguru hortan, eta de hecho akzionista asko inguru hortako zieten ere bai, beak jarri zuten bere diruetako, orduan gogoan eukin behar dugu, trenak ezietela garraio publiko bat bai, baina ez enpresa publiko baten eskuz, baizik, enpresa pribatua zieten. Bajo sus órdenes y tras pequeños empujones desde la cola por la locomotora MAP, conocida familiarmente como el Pimiento Verde, en los repechos más duros el cortejo llegó a Plencia hacia las 12:26. Metro bezala etorkizuna handia daka, baina ni uste dut garrantzitsuena da handagola metroa. Errexena eta lehen behar dena da erabili trena, erabili metroa, zeatik errex esaten dugu nahi dugu garraio publikoak, baina gero hartzen badugu kotxea juteko Bilbora, ez dugu mesederik egiten garraio publikoari. Garraio publikoak eta garraio batain potentea metro bezala, gaestia ere bai, erabilin behar dugu. Gero ere, ni uste altxor txiki bat dela Plentziko estazioa, ere ondare hori ere babestuin behar dela, eta denok artean ere babestuin behar dugula. Udaletxea lan hona dagoela horren alde egiten, eta ni uste denon artean ere kontzientzia eukin behar dugu, hori gure historian partea dela, eta historian parte zati oso garrantzitsua gainea. Eusko Trenbideak y el Ayuntamiento de Plencia han conmemorado con varios actos el primer centenario de la llegada del ferrocarril a la villa un 4 de septiembre. Trenaren lagunak azkenean erabiltzen dutena diela, eta orduan ni nahiko nuena da jai handi bat izatea eta denok ospatzea gure lagun baten, gure trena, gure metroen urtemuga.